Marinok esaten zian, ez zuela desarroilua beharrezkoa eman, baita ere bizikletara etzan egokiena, eta orduan gaur hileke, eta beha zegatik anez, izan horitu haundin eta baita ere gaurko etapa hori irazteko, arratxetok etapa hori irazteko. Aitor Rosa eta David Etxebarria, biak, urren ez urren, saikapen nagusiko aurreneko bitokietan. Boger, Binokurov, Acevedo, Samuel Sánchez, zelindulari gehiago ere badago, postu polita egiteko moduan. Nik uste bai ez, da hor, azkeneko korredoreak nik uste danak, hor deke soseitik dago, sekiapen nagusian hor aurrean, eta gero dana dire eskaladoreak, eta motivazioa badeke, eta nik uste danak izateko modu dela. Kontu nekin bidabe bai, Baiarrekin, ez du asko hitzekin Baiarren mailan itzuli honetan, baina ikusten hori oso fuertea ari dela, eta nik uste segituko duela maila horrean, eta amaz segurazki deko morala oso fuerte, eta nik uste Baiarrik sorpresa txikizim bat ikuel lemon guztula. Egi izan etzeko aste honetan arte ez ezaguna zen, baina ikusten dugu, bidia oso ondo erikitzen ari dela bera, oso maila ona ematen ari da itzuli honetan, eta zagertik horrek egin behar du arriskatu, eta orduan bere hirugarren toki hori saiatuko da aldun guztietan albadimadu bigarren egitea. Deno esan duguna, ez baldimadu eozin gauza okerrak gertatzen Aitorreri, ez dago inorrek entzarik hori, baina besteak dudari gabe horrek bai izango du ambizioa, go ondila, eta beretzeko izango litzeke gauza zoragarria hori bigarren bukatzia. Pena izango litzateke, istripu batek, hori izango litzake, hori ez du nahi ez da irabazteak. Ondo bidean, Aitor Rosak itzulea birabazita dauka. Inigo Txaurre datorren mugara, ez da denbora hona izango pasaitarrarena. Ez da asko agertu Euskal Herriko itzulian, Inigo Txaurre bere aurtengo maiot berriarekin, BR-ko maiotarekin, iaz Euskal Teleuskadirekin, turra 12. bukatu zuen, eta amaitu du Euskal Herriko itzulia Inigo Txaurrek. Demoraldi hasieran poliki biltzen Australia aldean. Honek beste askok bezala, helburu nagusia, Frantziako turra izango du. Inigo Txaurre eta hemen dabil baita, lehen guzua, Mikel Astarloza. Etapan, Valverde sartu berri da helmugan, bera jarri du denborarik onena, esan dizuegu, referentzia puntuetan, Valverde ari zela denborarik onena markatzen. Eta une honetan Kelmeko txirrindulari gaztea da, hemen Aitor González dator, Valverderen taldekidea. Denbora ona, ingo du Aitor Gonzálezek ere. Valverderen gandik gertu izan baita, aurreko referentzia puntuan. Eta aztu beteko, gertu geratuko da aurreneko behin-behineko postu horretatik. Aitor González, diaz oso demoraldi polita egin zuen. Aurten Paris-Nizan etapa garaipen eskura izan zuen. Bigarren, 26 minutu eta 35 segundu. Aitor González, Zumarragan jaioa da, Alakanten bizi da, umetan joan zen Alakantera. Eta hemen Unai Osa. Ez da sarri izango Unai. Aitor bera dina postuko da Unai gaur, itzulia bukatzen denean. Segurazki bai, gainera, berak ere urteak gazteagoa da, eta etorkizuna ondia dauka, eta nola ez da postuko berean nahiago proba irabaztea. Segura baita ere, demora faltako dio bukatu ondoren, berean nahiari baita ere animoak ematean txoko batean jarriko da. Anaiak eta gainera beti elkarrekin ibiltzen direnak dira. Eta bera beti izaten dau, nire nahi ni baino bi egudok. Horrela izaten du. Unaik Aitorren gandik. Bai, horrela izaten du. Aitorren gandik. Osatarrak pozik izango dira. Osatarrak peina bat ere badute. Izango da gaur, ospakizunik.
Itziarraldean. Ondo mereztako ospakizuna gainera izango dute. Zeinek esan behartzeko Aitor Rosak Euskal Herriko itzulia, irabaziko zuenik, joan zen astelenean, Zailatik abiatu zirenean. Bueno, kandidato barrun zauden, baina erabazi, baina uste podiumera eta... Bai, podiumerako kandidatoa behar da. Erabazi, igual ez duen pentsako, baina, bueno, ondo zauen, lan Zailan erasoa jo zuen azkeneko eran, zoza izatik nahi zuen erasoak, baina, bueno, gero asaso etapa izan oso berezia eta gertatu zena eta han emotzan beren eskubidea garaipena lortzeko. Udo Bols. Egun batean, iesaldi batean ibili zen Udo Bols. 8 laguneko iesaldian joan zen. Txerrindulari gogorra da. Hemen da Unai Osa. Igotzaile peto-petoa da Unai. Erlojuanen kontrako saioetan ibiltzen da. Makal Xamar. Horretan txegobere ingo balu. Kontutan hartzeko moduko txirrindulere izango genuke itzulia hundietarako. Bai, gaurko unean itzulia hundietako oso beharrezkoa da. Erloju kontra ibiltzea eta igueran ondo ibiltzea baita ere. Hoi bilekin zozerin eke, bestela oiteko falta baldima da, egin izan gauzak asko zailago eta izango litzeke itzuli handi bat irazteko. Helmugan Valverderen denbora da, denborarik onena. Bigarren Aitor González dago, 21 segundura, hirugarren Banden Gouber, 38ra. Ikus dezagon. Ia Valverderen denbora hori inor hobetzen duen, Leiheimer dator. Iaz Espainiako bueltan, US Postaldekin podiumean izan zen txirrindularia. Hirugarren tokia momentuz. Leiheimerrentzat. Hau ere bateritzaiko azaldu, Aste osoan. Bez, erakutsi zuen igez bueltazpenean zozer badekola, baina oaindik segurazki ez dago forman eta beren helburuak beste momentu baterako izango dira. Hone bai, De Paolik lortu du Valverderena hobetzea, 26 minutu eta 2 segundu. Astindu ederra mandio, kronometroari. Alesioko italiarronek, De Paolik. Burrengoa, Vladimir Bel izango da, ondo bidean. Eta jarraian, Relax Fuenlabradako Maestre. Orduze, behineko etapa sailkapena, Daniele De Paoli lehen tokian, 12 segundura Valverde, 33ra Aitor González, Leiheimer 45era, eta jarraian Banden Gouber 50 segundura. Nik usten dugu Aitor Rosa. Igoera benetan psikologiko mailan gogorra da. Ez dago hor kurbarik eta zer ez, pendiente berdin samarrean gol ustiretzen du eta psikologiko mailan egiten da oso gogorra egoera. Laburtsu da bestaldetik baino, baina ni uste amina egiten duela. Da, bueno, gero jaitsiera dago, jaitsiera oso teknikoa lehen zen du bezala eta Ioenan erabazten dena igual jaitsieran galdu eliteke, ez pozu arriskatzen. Unai Osa aurten girora joateko zen. Bere taldeak ordea ez joatea erabaki du. Eta badirudi ondorioz, Unai Osak aurreneko aldiz Frantziako turra egin dezakeela aurten. Hemen Euskaldun guztientzako motivazio handiagoa eta beste motibo handi bat baita ere turra ikustea jateko.
azkeneko urtean bezala joten baldin bada, ba, egin esan gauzako oso ondo jongo dira, eta berriz ere, ba, zergatik ez, baldin bada, Pirineo alde horretza, jende asko azalduko da, denari animatzea, eta nola ez, hemen Euskadiko txindulari, asko zekietako baita ere. Iaz, etapa ikaragarri izan zen, luz ardidenen amaitu zen da, Mesekak irabazitzen etapa aurten, bi etapa daude, Pirineotan, eta ez dira etapa ikusgarriak. Batak helmuga Lamonjin izango du, Obisk eta Sulorrioko dituzte, eta helmuga Lamonjin, Turmaleten dagoen eski estazioan, beraz goraino ez dira joko, etapa laburra da gainera. Eta Monjien, bai, Monjien. Bai, goraino asko zela gurrago da, baino iguera bukaera baldin bada. Bai, mina itiko bukaera. Mina nahiko ingo dut, eta hortik amitzatu ez da izango gore etxakiko igoerak, orduan Monji baita ere izautu izan duen igoera hori. Urte batean bi aldiz, lehenengo bukatu zen gainean, eta horrengo unean berriz igo nuen Turmaleta. Eta Monjin bukatzen da baita ere, segurasko mik uste mina handia ingo du. Nahiz bandikan beste 5-6 kilometro falta gaineako. Gogorrena bintzete Monjirainoko dala usten dut. Gero handik aurrera ja alturadeko influentzia, baina Monjirainoko igoera gogorra egin da. Pirineotan bi etapa izango dira, mendiko etapari gogorrenak, Alpetan izango dira, denera 3. Aurten Alpesek tokatu, igez Pirineo zen, da aurten Alpesek. Lobols. Azkaraten gora, zer diozu azkaratez? Berritik ari dira igotzen, zaharretik, jaitsiko dute. Marino? Igoera honek errepide barri zen bezala, pendiente konstantea, zuzena, kurba askori barik, distrazio barik, psikologiko mailan gogorra, eta laburtxo hauen normalein baino, igoera, baina egia esan da, azken batean gogorra egin dizulago igoerak. Ni azkarate gogoratzen nahi gauzko, eta beste atletikan, ez dugu ipatu, eta azkarate askoite atletikan, hor dago baserri bat, gure xabazte erortza hangoa dela, eta igoera hori askotan zen duen, berritan ez zitan gainean behin ez dio, kotxean, eta alde honetatik gaine uste ez panago auker, igual ezako lehenko aldia, edo balike horreko itzulian pasatzen du alde honetatik. Gehiagotan ere egin. Dozko klasikatola beti beste aldetik egiten da. Ez, Euskal Herriko itzulian igo izan da alde honetatik, eta Euskal Herrikotan ere bain. Abran, atzo arte saikapen nagusian laugarren, atzo ordea, denbora galdu zuen Bilabonako helmugan eta podiumeko lehiatik kanpo geratu da Noetarra. Abran ere, Unai Osabezaletxe, Italiako Giro egiteko tantzen, baina ontzeroskik ere ibanesto.conek bezala ez joatea erabaki du. Ondorioz, egutegian aldaketak egingo dituzte, Abran egasiren giroa eta beste handi bat egiteko asmatzen berak etzekien. Antzeko Turre de Espainiako buelta zer izango zen, orain seguruenik Turra eta buelta biak egingo ditu Abranek. Seguruenik ez dakit, ez zehaztu duten, baina... Giro eta Tour zean korretzekoak, baina oain ez korretzeara giroa, amendik eta Tour artik karrera guzti korretu biku. Uste la korredor bat urtik aurrera doizena eta forma jartzen asko kostateakuna, eta ikusten da, apurka mejoratzen ari dela, baina oaindik beren formatik denbora geratzeako eta segitu biko du karrera korretzen, eta ni uste dut, intensio honekin korretzen segitzen modu, amendik eta hile batera hoia ikusiko dugu Abran momentu honean. Abran, Frantziako Turrera, batez ere lanerako asmotan joango da,
Hor errojoaren kontra taldekako saio bat badago eta Bai, ikusite taldean bai Joseba eta Igor momentuan apurka goduz datozela eta direlak kandidatuak protagonista izeteko, ez dakit norainoko, baina protagonistak izeteko turrean bai, eta Abrahamek ja bere momentu honenan uste dut pasatu deko zela, edadea ez du alperrik aurrera juten eta bere momentu honenak pasatu deko zela uste dut, baina oraindik badekola klasea gauza oso ona egiteko bai, eta turren deko zela beren taldekideak hobeto abilitikenek eta orduan ez liteke danak jefe jun eta printzipio lan aiteko izango da. Gero karrerak esaten du askotan zerrin bidan, ez da, baina momentoz horrela ikusten dira gauzak. Abraham Olano, 86ko Euskal Herriko itzulian podiumean izan zen. Casagrandek irabazi zuen itzuli hura. Abrahamek palmaresean garaipen handiak ditu, garaipen ugari ditu, baina itzuliko etaparik ez du. Eta esan bezala, sailkapen nagusian posturik onena 3. du. Aldiz, Euskal Bizikleta irabazi zuen. Azkaraten gora da, Abraham. Eta itxuraz disputatzeko asmorik gabe, Marino. Motivazioa bida eta momentuan ez deko motivazioik, sailkapen nagusiantik ez deko motivazioik, eta gero beste alde batetik, krono eskalada jaitxira bakarrik izan zen igual ekulitekeen gehiago, ez da, baina igoera zonezko klaru dago haindik ez dagoela beren momentu honenean, forman, eta ez badago beren momentu honenean, beraz, eta espezialista igotzen, eta orduan, normala da esekuiti aukera hundirik garaipena lortzeko, orduan, ez badeguzu holako, helbururik, azken baten nahi bai duzu gauza gondo egitea, baina motivazio berezi barik oso gatsa disputatzea holako karrera. Ontzeroski arratsaldeko saioa egiteko 4 gizonekin geratu da. Orantxe abiatu da Azevedo bai denbora ona egin dezake. Ni uste baietz, Azevedo da korredor bat bolako kontrolajo oso ondo, berentzago oso ona direlako. Igotzen oso ondo moldatzen da eta jaitxieran da korredor bat askarra jaitzen. Eta nik uste dut garaipena lortzeko askotan noberak barotik ikusi bida ze honek asko gogorrak izen dire eta zen motivazioarekin urtetzen duen karrera, baina nik uste dut normalean urten ezkero, motivazioekin urten ezkero, kapazitatea badekola gaurko etapan garaipena lortzeko. Iaz Italiako giroan, jetxiratan, Olanok aurretik izaten zuen normalean Azevedo, Portugaldarrak abildade handia baitu aldapa behera. Bai, ez da holako esatez trajektoriak oso berezia egiten du, baina azkarra da jaizten. Gure referentzia puntuan, Juan Miguel Mercado, andaluziarrak jarri du denborarik onena, 14 minutu eta 44 segundu. De Paoli, helmugan denborarik onena duen Italiarra da hor 2. 19, 3. Baldez, 28, 4. Valverde, 5. Aitor González, 6. Leigheimer, eta helmugan De Paolik 26 minutu eta 2 segundutan geratu du kronometroa. Baranowski. Hau lasai dator, honek Lana bikaina egin du honek itzuli guztia. Atzota gaur bai. Talde osoa bezala, baina egite zen Koloniarra asko azaldu da eta lana bikaina egin du. Atzo eta gaur lana beltz egin du aldapa gora Baranowski. Moni Errojoren kontrako saioko postuak ez dio batera inporta. Ernesto.conek itzuli ederra egin du. Hasiera, eskasak zuen lehenengo etapan, Aitor bakarrik gatu zen aurrien eta ematen zuen gauzak bihurtute hasiko zila Baneste gantzako, baina gero gauzak total aldatu ziren alzazeko etapan. Massimo Codol dator eta denbora ona egingo du Massimo Codolek. 25 minutu pasatxo ditu.
denborarik onena egingo du. Ez. Hogeita azpitik gora doa. Hogeita bosta zerbait iruditu zaigu, baina ez. Hogeita seitik gora zikoan ordurako eta azkenean Massimo Kodolek behin-behineko sailkapeneko 8. tokia hartuko du. Massimo Kodol podiumean ibili da egunero. Mendiko sariko liderra izan da, tarteko helmugetako ere bai. Pavel Tonkov bere taldekide hemen. Ez da gehiagia azaldu Bat ere ez. Ez nakin hemen zala. Bai, zerrendan ikuste genuen, baina errepidean ez. Pavel Tonkov, Giro irabazteko gizona. Aurten beste behin Italiako Giroa disputatuko du. Eta garbi geratu da, honen kirol jardueran Giroa izan dela bere lasterketa. Hortik kanpora ez du asmatu. Hala dio bere palmaresak. Abraham Olano eta Pavel Tonkov. Badute hauek biek elkarren berri. Olano bera ere Giroan bi aldiz izan da podiumean. Eta Tonkov garaia esan izen, Olano podium neon zenien, hor txotz ez da urte berdina izan. Baliteke. Laster agituko dugu Marino. Bilek ematen dute erritmoa antzeko dutela. Ez dute horre ikusten bere helburua gaurko etapa odanik. Baizikan, gutxinean bukatzeko asma bakute, atea dira. Ez dakigu txilindori asko gertu diren partea hartu gabe. Normalian, ohitura izaten da azkeneko etapan izatetzea, baina gaur ikusten dugu hor dira da gehienak. Abrahamek hirugarren egin zen urtean, 96an Tonkobek irabazi zuen Italiako Giroa. Bergeien helmugara. Raboan taldeko ordezkariaren denbora, ez da denbora ona izango. De Paoli italiarraren markatik urruti geratuko da. Minutu luzea dago hor. Bergeien eta De Pauliren artean. Abiatzeko prest, Cadel Evans. Goizeko etapan aurrean ibili zaigu aldapa gora. Eta honek harriko du ahalegin guztia garaipena lortzeko. Eta nik uste dut kapazia badekola disputatzeko garaipen hori. Pavel Tonkov irudietan. Cadel Evans, sailkapen nagusian, goizeko saioaren ondoren, 5. tokian da, 1 minutu eta 55 segundura. Brand dator helmugara, eta ez da denbora txarra Branten da. Amabos kilometro eta 200 metroko ibilbidea. Azkarategigo jetxi eta gero mintxetan helmuga. 26-52 Brantentzat. Hurrengo helmugan Milojevic izango dugu. Ibilbidean Pavel Tonkovekingo azkaratzen gora. Hemen dator, Alesioko Milojevic. Alesiok etapa bat irabazi du itzulian, atzo. Franco Pelitzotik eman zion etapa garaipen hori. Alesiok talde buru, Logan Difo izan du hemen. Logan Difo erretiratu egin zen. Iban Goti ere hemen ibili da, ez du ikusi ere egin.
Kaukioli izan da, talde honetako gizonik indartsuena, eta Peritxoti etapa garaipenarekin. Hogeita 7 minutu eta 7 segundu, Milojevichentzat. Hor segitzen du Tonkovek. Behin-behineko etapa sailkapenean, De Paoli aurrena, Valverde amabira, bigarren, Aitor González, 33 hirugarren. Laugarren tokian, Leiheimer, bosgarrenean Van den Gouwer. Ia, De Pauliren denbora, oraintxe hobetu dezake Juan Miguel Mercado. Bai, garbi. Honek, bai, oraintxe 25 minutu, beraz, astindu ederra emango dio, Mercado, De Pauliren marka horri. Hau disputatzea uten duela ikusten da, hor topera dator, eta beste movimentu batzukin ja ikusten da, zergaitik egiten duen denbora honena. Da, korredor bat igotzaile dena, klasea dekona, eta itzuli honeta etorri zela disputatzera, baina gauzak ez dela ondo urten, ez da egite, gura aldea etxeko zozaili, baina ez du ondo urten, baina demostratu du momentu honetan klasea badekola, eta diferentzia hori hau denbora honenetakoen ongo dela. Bai, hau da, Txelitek erabazaila. txilindularia, etorkizuna handiko txilindularia da, honek proba bikaina egin ditu, baita irabazi, baina ikusten dugu hau txilindulari zaildua dela, eta seguroski gauza handiek egiteko moduan dagoena. Juan Miguel Mercado oso gazte pasatzen profesionaletara, Javier Minguez egin, Vitalicio Seguros etxean, ziren orduan, Iaz, Espainiako bueltan, maila handia eman zuen. Aurten jadani palmaresa estrenatuta da, Euskal Herriko itzulian, aurreneko etapan, jokuz kanpo geratu zen. Mercadoren denbora, 25 minutu eta 14 segundu, beraz, horri ibiliko dira ez aurrenekoak. 25 zazpitik sartuko da aurrenekoa, Marino, 25 minutu zazpitik. Ni uste dut denbora horretan inguruan ibiliko direla. Cadel Evans, Mercado bezalaxe, hau ere etorkizunean ibiliko den txerrindularia da. Ondo bidean bai bintzat. Australiarra gaztea da, 77an jaiotakoa da. Orain 2 urte egin zuen debuta. Iaz 6 garaipen lortu zituen. Eta Gizasemanek kontratu berezia du. Mendi bizikletako kontratua du Saekorekin eta errepidean Mapeirekin dabil. Mendi bizikletako probetan parte hartu behar izango balu Saekorekin. Dauka korretu beharra. Gauza, bende ikusi horreko gauza hori, Fermin. Egun gauza bere ikusten ari gara. Badakizu hau mendi bizikletan ibilitakoa dela eta mendi bizikletatik etorri dela errepidera. 25 urteko australiarra. Hori igual izan liteke bizikletan historiatik, ikusten dugu, hemen Mapekin igual egin duela kontratua errepiderako, baina gero bera konpromiso bat dekola Saekoko eramaten den bizikletakin. Igor Astarloa dator, helmugara azken metroak Ermorrarentzat. 26-43, 6. behin-behineko sailkapenean. Ikusten du hor alegine jarri duela zozer egiteko, baina
egune pasabala akusatzen ari da esfortzoa eta segurazki lehenengo unin basan kontrola jaga boten duzu. Unai ere, itzulia bukatzera doa, 26 gora doakio kronometroa. Unaik ere, itzuli honetan egin beharrekoak egin ditu. Honek lasaitxua urten egin du, baina gari guztatu joeran doila bezala, jentia errepide eskinean dagoen jente guztiekin ja bizka berotzen juntala eta azkenean berotaldi bat hartu du kontrolo honetan eta denpora desente xamarra egin du. 5. momentuz, 26 minutu eta 33 segundu. Askotan gertatzen da, igual atera lasai, eta gero igual gorputza ondo harrapatu eta zuk esan zuen, jende galimatu eta berotzen da bat eta igual egin eroko kontra, nahi hobeo egin eta igual ez egin, orduan hori badakigu zer da, eta gainean nik uste ona dala, ikustea noaino aliatu daiken eta saiatu, eta azkeneko egunean ez dago eta hemen etorren igandean, ez hemen gehienak izango direla Zornotzan, baina gutxinean, haute hori egun bate atsegina, eta orduan, azken proba hontan, azken etapa hontan, dakoeten guzti ematia, ni egile esan oso ondo iruditzen dira. Cadel Evans, bere atzetik, Marco Serrano doa. Marco Serrano jaz podiumean izan zen. Gero Beltranek behartzuen, Beltran gaur izan ez tabiatu. Eta hurrengoa Rebelin izango da, irtera hartu eta baita Rebelin ere. Eba zen referentzia goien uste garantzitua izelitekela jakiteko, lilurrokoak ikusi gorgoizian ondoa dauela eta zen neurria emateko modun dauden eta nik uste lehenengo intermedioan referentzia oso ona izelitekela jakiteko nutu edo izan gauza. Referentzia puntua, laster izango dugu, Azkarate gainean dago, tunelean. Hor goian Merkadok du denborarik onena, 14:44, gero Acevedo 16 segundura, pasada hor De Paoli 19. Cadel Evans oraindik ez da puntu horretara llegatu. Hemendik 5 minutu beharko ditu, gutxi gora bera, tunelera llegatzeko. Gogoratu, Evans sailkapen nagusian 5. tokian dela. Irtera ordea, atzoko sailkapen nagusiaren arabera eginda, hala egiten da beti. Nahiz eta goizean aldaketak izan diren sailkapen nagusi horretan. Atzoko ordena mantentzen da 5. etapako arratsaldeko saioan. Udo Bols. 26 doakio kronometroa. 26 minutura. Beraz, ez da horreneko tokietan geratuko. 25 minutu eta 14 segundutan geratu du Merkadok kronoa. Mintxetako helmuga. Hau ondo bizon saiatua da. Euskal Herrian garaipen ederrak lortu izan ditu Udo Bolsek. Azken urteak izango ditu honek ere. Ez da gaur goizeko Udo Bols urte asko daramatza eta honi ere aritzaio amaiera llegatzen, aurreko batean esan zuen, beste urte pare bat, jarraitze gustatuko litzaiokela, beti ere, maila honi eutxiko balio. Rebelin. Itzuli hasi aurretik, favorito nagusien zerrendan zen David Rebelin. Iaz, bi etapa irabazi zituen, aurten momentuz esku utxik da. Zer egiten duen, zer ematen du, disputatzen ari dela. Horan. Nendugu aliatzen. Aliatzeko prest, bien bitartean, Michael Boger. Horan, denbora 26 doa. Horan, 26 minutu.
bueltan ibiliko da Olanoren denbora. 27, Boger abiatu da. Arratsaldeko saia irabazteko favorituetakoa da Michael Boger. Saikapen nagusian 4. tokian dago. Baiarri da Bogerren aurretik. Biak denbora berean daude, beraz podiumeko postua dute jokuan Bogerrek eta Baiarrik. Cadel Evans oraindik ez da gora llegatu tunelera. Tunelean, azkarateko tunelean, Andrea Noek jarri du denborarik onena, 14 minutu eta 39 segundu. Mercadorena 5 segundutan hobetu du italiarrak. Noek korredor regularra, gogorra da, baina, bueno, nuen pentsatuko Mercadoren denbora hobetzea, baina, bueno, ez da, horrea asko ekipe mejoratu Mercadorena, aunque beste atzuk hor konparatute, hor Acevedo eta bar, diferentziak nabarmena sartu du, bai Noek eta Mercado beste korredorei. Bai, Mercado garbi erakutsi du, bere indartsuen izan du dara hori goeran, orduan horrek denbora hori kentzea, beretzako oso seinali garantzikoa da, ez da, orduan dudarik gabe, berarekin kontatu behar da, baina nik ikusi dut hor, Abraham Olanok, zengoletzike polita behalik galdetzea, baina ematen zuen nahiko lasai zezuela goeran, eta orduan, 2 minutu eta piko galtzea, 2 minutu eskaisak galtzea, denbora hoenekin orain hartzen jo, nahi ez dira getik iruditzen, orduan horrekin zen nahi dara, 25 baino inguruago izango dirala 24 minutuan gaur hemen irabazlea. Kronopolita egin du, Patxi Bilak ere, Unai Osaren antzera. Bilak ere, oso itzuli polita egin du. Motivazio hundiekin ari da Bila. Eta dena aldu guztiak disputatzen ari da, eta gauzak itzuli honetan, Altzazuko etapan, izuen ikusgarriz etapa, eta hurrengo egunean pagatu zuen esfortzo hori, baina ari da oso ondo itzuli honetan. Badakizu zer den, Bila bezalako txirrindulari batentzat, etapa bat 4. bukatzea, egin zuen lan eginda gero gainera. Bila gaztea da. Irudietan duguna berriz, eskarmentu hondiko gizona, David Errabelin. Lotok intzulian Mario Berres izan du gizonik onena. Evansen denboraren zain gaude. David Errabelinek momentuz aurtengo palmaresa utxik dauka. Horrezko postu bat batu, Luganoko sari nagusian 2. bukatu baitzuen. 10 kilometro helmugarako. Evans, pasada, azkarate gaineko erreferentzia puntutik eta ez da denbora ona. 33 segundura, Noeren gandik 33ra. Noe, Mercado, Acevedo, De Paoli, Ricardo Valdez eta hurrengoa da Cadel Evans. Hor dago, Gago izan ondo oso fuerte bildu dela, baina igual txispa asko galdu. Igoeran ez podu hori mejoratzen jatxiran gatsa izango da, eta egia esan da, ez du berak kapazek hemen kontrolo joera bazteko. Beste batzukin betu dugu, baina referentzia bezala kusitiago izan gertatu da, ona zen. Jor Jastxe sartu da, 26-17 Jastxerentzat, 4. David Errabelin, aldapa gora segitzen du Errabelinek. Errabelin, taldeko giroan izango da urten, berriro.
Giroan etapa garaipen bat badu, maila rosa jantzi izan du. Rebelinek ere palmares bikaina dauka, garaipen dezente eta postuak ikaragarri. Podiumeko postuak, ez dakit beste txirrindularirik izango den, hainbeste posturekin. Bai, korrodore oso ona da, diskretua da eta ez da polemikoa eta zer ez, orduen askotan pizka pasatzen da asko ikusi barik, baina klase, mutilak klase hundia eko eta egia esan da garaipena hortzen da genien, garaipena hortzen du leko importantetan eta korrodore benetan oso ona da. Helmugan ez taldaketarik, 25 minutu eta 14 segundurekin, Mercadoren denbora da, denborarik onena. Stefano Garzelli. 3, 2, 1, 0. Hau ere Italiako giroan izango da, Rebelin bezalaxe. Giroa irabazitakoa da, Garzelli. Boger. Hau disputatzen ari da topera. Guztiako eta inarri gateak galgo esien lan hundia egin du, egia esan da lan hundia egin du eta maila berdian badago, kandidatoa da garaipena lortzeko gaur. Bueno, bea ez da normal nori irabazlea, ez da goatzen naiz, semanak ezala batea baitere bea ezan lidera eta elogu kontrolanta hola galdu zuen, baina beste bat erabazi du bai, egia esan horre bitzen punta-puntako txirindularia da eta holako itzulietan, astebeteko bosteuneko itzulietan beti horra azaltzen dena da eta egia esan genetan, gaurko etapa egin duen bezala hola oitura erakutsi izan du askotan bere maila. Orain hartzen ez du zer gehiagin erakutsi, gaurko izan etapa bikaina egin du eta berak egin du selezio guztia eta ez du irabazi. Gerdian bere ondo bantza egon hor David Etxeberria, goga hondiakin, sasoian eta nik uste etapa egin esan oso hona egin dura berak. Bogerrek oraindik aurten ez du zer irabazi, Mediterraneko turrean, hirugarren izan zen. Azevedo. Serrano. Ez Azevedo. Portugaldarra eta denbora ona egingo du. Goian behintzat, denbora ona markatu du. Bere ez da Mercadorena baina hobea izango. Jose Azevedo. Bigarren. Zen ere, Mercado eta Depolinen artean 58 segundu daude. Tartean sartu da Jose Azevedo. 39 segundura, De Pauli 58ra, Valverde minutu batera eta Jaxche minutu eta 3. Gonzalo Baiarri abiatu da. Hemen dugu Michael Boger. Urte batean turrean postu hona egin zuen, baina geroztik gero hurren urtean prestatu zen dana turrerako eta bar, eta ja dana prestatu zen turrerako orduen frakaso egin zaben. Orduan ez batean eta ez beste netzuen egin. Eta gero ostea aldatu zuen beren preparazioa eta turre bai, ondo dago, baina beste karrerak disputatzeko kontu. Bogerren garaia ere. Hemen dator Noe, goien denbora honena berak eman du, ikusiko dugu, aber noraino gaileatzen den. Oraindik 24-50. Ez dakigu ze denbora egingo du, baina azkar dator. Ona egingo du. Azkar dator. 25-tik ez da ikatxiko duen. 25-tik bai pasatu. Jaitsi, gainetik eta hortxe biliko da, ez da parte izango Mercadoren. Azken pedal kolpeak noerentzat luze ari zailo egiten amaiera. Ez du konsegitzeko mejoratzen. Segundu batera. Segundu batera Andrea Noe. Mercadon denbora kontu zibilik hor ibiliko da, garaipenen artean. Urra ibiliko da, baina ikusiko dugu, Boger eta Binokuro. Bai, aldemenean dugu eta zer egiten duen. Boger ere, Marino esaten ari nintzen, garai honetako txirrindularia dela. Euskal Herriko itzulia, Kataluniako Setmana, Belgikako klasikoak. Bai, behetzeko turrak eta turreko beroak eta turreko igoerak gehiagin dira, baina olako itzulietan eta olako giroakin zuk izan zuen bezala txirrindulari bekainetako da.
igez bebil izan prestatzen dana klasiketarako, eta gero uste dut ikusula erorketa bat Milan San Remon, eta ja bukatu zanan temporada hasiera urten gauzak lasaitxua hasi da, baina beren puntu ona hartzen ari da, gehien bere uste dut helburu importanteako izango da Astrogolraz, Holandako beren etxeko karrera da, eta nik uste dut... Hori ere, irabazita duka. Bai, eta nik uste dut beren buruan Lieja Bastonia Lieja duela bai, baina garantzitzuena Astrogolraz izango dela. Da hor, gutxi gora bera, lehenengo temporada bukatuko du, eta gero, ikusi zer gero turra hor inguruko karrera izango dira. Azkaraten gora, Michael Boger, holandarra. Tunelen hartutako referentziak. Rebelin urran dago, 8 segundora, baina... Rebelin, hirugarrena, bai. Ez du usten mejoratu likenik jatxiera induena Mercado. Mercado gor, 5 segundo ekinduz atzetik, noetik, eta jatxieran uste gehiago arrezgatu duela. Aunque tuneletik eta ostera jatxirara badago horreioera pizkat. Eskubian, Alexander Vinokurov, Paris-Niza irabazita da urtean, Paris-Nizan laugarren etapa irabazitzen, Monfaronen, antxe utzi zuen garaipena erabakita. Txerrundulari gogorra da Vinokurov. Eta hemen da Samuel Sánchez. Euskal Tele Euskadi, arratsaldeko saiorako 3 gizonekin geratuta. Alberto López de Munain, Samuel Sánchez eta David Etxebarria geratu dira. Irutik bi podiumerako posibilitateekin. Sánchez 6garren dago, 4 minutu eta 25 segundura. Podiumerako nahiko lan izango du, Oviedokoak. Aurretik Evans, Boger eta Baiarri ditu. Schäfer, helmugara, Alexander Schäfer. Hau ere Giroko txirrindularia da. Giro bat ez ona, baina gero erorketa bat ikin zuen, uste kontrarrozin izan zela, eta handik aurrera hor gehatu da, beti atean, da ez du konfirmatu hain izaben anurtean zuen maila. Ikusgarria izan zen gainera, izan zuen istripoa. Berak eta Leblancek, gogoan izan duzu barina. Paretaren kontra. Michael Bogerrek, Elmeko de Los Angeles, aurreratu du Azkaraten gora. Evans. Ez da demora txarra. Ez da demora txarra. Mendiko biziketa jaitxieran bizkat arrezako kostek, baina... Ez da demorarik onena, baina ikustetak ezen bezala, momentu 3. tokian Cadel Evans. Ia zenbatean geratzen duen kronometroa. Australiarra azken metroetan. Australiarra sailkapen nagusian 5. da. Behin-behineko sailkapenean 3. Cadel Evans. Eta Evans sartzen ikusi ondoren jo dezagun Inigo Aiestaran lankidaren gana. Inigo, arratsaldeon, non zaitugu zein puntutan? Arratsaldeon 13. kilometroan, azkeneko 25 txirrindulariak ze denbora egiten duten hementxe bertan jakingo dugu, eta momentuz pasatakoen artean honena Andrea Noe, 23 minutu eta segundu bat, eta bigarrena oso urruti, Cadel Evans, bere taldekidea, 32 segundora. Beraz honena Noe eta bigarren Evans, horrek esan nahi du Mercado azkeneko igoera honetan. Diferentzia sartu diela aipatutako bi gizonei. Mugan denbora ikonena Mercadorena izan baita. Noe segundu batera geratu da eta Cadel Evans 35 segundura. Laugarren Azevedo da 39ra, 5. Daniele De Paoli 48 segundura. Aurreneko euskalduna behin-behineko sailkapen honetan, Igor Astarloa dugu. 13. minutu terdira. Eta gero Abran Olano 19. tokian, minutu eta 46ra.
David Etxebarria abiatzeko pres da, Elgoibarko plazan. David Etxebarria goizean etapa irabazi du, bere aurtengo palmaresa estrenatu du, iaz garaipen bakarrarekin geratu zen, Valentzian, Benidorren lortutako garaipenarekin. Gero garaipenetik gertu bilitzen behin baina gehiagotan, baina ezin izan zuen besterik lortu. Euskal Herriko itzulia eta aurrengo zita nagusia Badinokoarentzat, Lies-Bastogne klasiko izango da, iaz podiumean izan genuen. Gogoratu momentu honetan, sailkapen nagusiko bigarren tokian dagoela David Etxebarria. 3, 2, 1, 0. Hor da errepidean. David Etxebarria, gero Franco Pelizzotti joango da. Pelitzottiren atzetik Bingen Fernandez, goizean 5 minutu eta 35 segundu galdu dituen bermiotarra, eta azkena arratsaldeko 5 eta 57 minututan Aitor Osa izango da. Bogerrek jarri du azkareko tunelean denborarik onena, 12 segundu sartu dizkio bigarrenari. Diferentza bikaina eta uste dut helmugan txelitekela denbora onena eta bueno, hor dago. Diferentziak gutxi bera hor inguruan izango da, inklusi behar zenbat arriskatzen du jaisten. 12 Noe, 17 orain 16 Binokurov. Merkadok baino denbora hobe egin baitu. Erreferentzia puntu horretan Alexander Binokurovek. Hemen behin-behineko etapa sailkapena helmugan. Merkadok denborarik onena, segundu batera Noe. Hirugarren tokian Cadel Evans. Marco Serrano, iazko podiumean sartu zen Galiziarra datorren mugara. Beste moten honek tope da ari denik. Ez denbora txarra, 27 gora doakio kronometroa, beraz. Ez da denbora ona izango. Nonbait ez da iaz bezain ondo etorri, Marco Serrano Euskal Herriko itzulira. Hasiera batetik esaten zuen problemaekin eta ez da alergia problemaekin eta bar, baina ez da arkitu ondo eta bueno, gero motivazio asko esaten du. Ez pozu ikusten hor posibleekin garaipena hortzeko, bintzatzen zozer hona egiteko, apurke motivazio hori galtzozu eta gaurko bezalako etapa baten, ez padako zu benetan motivazio zozetarako, ez da erraza denbora nahi. Inoa estaran zuzauden 13 kilometro horretatik beste inor pasatu alda. Bai, aipagarriena David Rebelin, Noeren gandik 18 segundura, baina azalpen bat edo argibide bat eman behar dugu entzutzen ere merkadoren denbora ez dugula guk hemen hartu. Baizik eta azkeneko 25 txirrendulariak bakarrik hartuko ditugu. Bueno, merkadon denbora zertu darren, Noen denbora hartute deko eta nik uste dut gutxu gara denbora berdin samarra direla. Ez, baina nola Inigok Noeren eman duenean nik esan dudan, merkadok denbora horiek kontuta izan da, azkeneko igoera, ikaragarria egin duela, baina jakina, Inigok ez du merkadoren denbora beraz. Baina referentzia moduan hor dago Noerena, helmugan bien artean segundu bakar bat bestetik ez da izan. Ikusiko dugu hortik aurrerakoek 13. kilometroan zenbatean uzten duten kronometroa. Ikusten dugu Rebelin eta Rebelin ez topentzetan ikusi zelan pasatu da goitik. Ez du moten izango danik kandidatu. Ez da denbora txarra izango. Denbora txarra ez, baina esan du 18 segundo Noetik atzera. Orantxe 25 minutura doa. Behineko sailkapenean aurreneko 5etan izango da David Rebelin. Momentuz, 20 segundura. Inigo esan digu, 18 segundura pasa dela hortxa. Bi bakarrik galdu du jatxeran. Bingen Fernandez. Altxasuko etapan. Aitor Osak irabazizion etapa, sailkapen nagusian bigarren geratu zen. 1-0. Atzo 29 segundu sartu zizkion Osak Bingeni.
Eta gaur berriz goizean dena galdu du Bingen Fernandezek. Hau esan moldatzen den kontrola honetan, ze ni uste morala lur jota egingo duela. David Etxebarria, honek berriz, justu kontrakoa. Bai. Honek morala gainezka du. Bai, eta beak nahiz esan ez du lagako armoni, baina nik uste dut nahi gabe jongo dela baikora eta nola ez baita bera. 18. garaipena lortu du gaur hemen. Elgoibarren David Etxebarriak. Badira batzuk, Peru. Bai, korro erabaztailea da Horra urrin agertzen da nien urran ibiltzen da garaipenetik. Pentsatu profesional mailan txirrindulari asko dirala garaipen bat lortu gabekoa. Eta 18 horietatik, aipagarrinak turrean hortutako bi etapak. Hor da Aitor Rosa. Hor da Itziartarra. Aze ustekabekoa eman duen aurtengo Euskal Herriko itzulian Aitor Rosak. Maillot horia jantzita. Amabos kilometro eta 200 metro geratzen zaizkio. Maillot hori behar bezala gozatzen hasteko. Honezko hasita izango da. Berak behin baina goietan esan digu, bukatu arte ez duela ez zer pentsatu nahi. Beraz itxaron dezagun. Bukatu arte, gero ere izango baitu gozatzeko denbora. Hor da David Etxebarria azkaraten gora. 5, 4, 3, segundoak osarentzat. 2, 1, 0. Aitor Rosa abiatu da. Dena. Abiatu beharko guztiak abiatu dira. Zuzenean gaituzu Elgoibartik Euskal Herriko itzuliko 5. etapari dagokion 2. sektorea bukatzear dugu. Momentu zelmugan denborarik onena Bogerrek du. Segundu batean hobetu du Merkadorena. Ikus dezagun. Binokurok dator helmugara. Eta hau ere ez da parte biliko. Ez du denborarik Bogerrena hobetzeko. Baina denbora ona izango da Alexander Binokurovena. 4. Eta bestalde Azkarate gaineko tunelean denborarik onena Jan Andreok Erne Gonzalo Baiarrik jarri baitu. 14 minutu eta 17 segundu. Bogerrena 10 segundutan hobetu du. Noerena 22 segundutan. Hor da David Etxebarria. Azkaraten gora. Eta hemen gurekin Unai Osa dugu, bere lana bukatu ondoren. Unai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nerviorik eta izango ez? Bueno, pixka bai, beti. Bai? 3 minutu eta piko eta nervioak ez? Bai, bueno, bakizu ez ezatean azkenengo raia pasau arte, ez dela irabazita ematen ez, da, bueno, hori falta da azkenengo raia hori bazatik. Anaiarekin hitz egin duzu, zuk bukatu eta ura irten aurretik? Bai, azkar junez berena ezateko lase, jateko 3 minutu gogoen hartzeko, porque jaitxiera nahi bintzaniko peligroso irutxuza ze oaindik kaminua guztixia da. Beraz gaizki dago, arriskutsa dago jetxiera. Bai, bakizu, gu niko nerviosoa geha berez, da, bueno, ondo ezautu dugu, baina, bueno, zoze fuertea jokatzen nahi zen nian, bueno, 3 minutu bazka eta lasei hartzen mogu, ez du problema izango. Hemen Boger ari gara ikusten, Boger sartu da, baina iragarketan ginen ez, hor duzu errepiketuta bere sarrera. Segundu bakar batean hobetu du Bogerrek Merkadoren denbora. 25 minutu eta 13 segundu. Michael Boger. Baiarri eta Boger hor dira 3. eta 4. sailkapen nagusian, biak atzerapen berarekin, beraz gauzak estu daude. Baiarrik Boger baino denbora hobea egin baitu. Aldapa gora. David Etxebarria da hor. Bai, bueno, hemen nik egiten dion galdera bat egun nahi. Normalian, habitazioan behar dinen lagunekin, azkena egiten duenak bitatikan, zapatiak garbitza tokatzea dut, orduan aurten itzulia gola normalian bukatzen baldin bada, noiz arte egingo duzu bere zapatiak garbitu, nahi? Bueno, Giroa ez dago korritzen, eta... Hori egia alda, da?
Hori esaiera bat. Zapatila garbitu, bueno, gaur goizia mintzat etapa amaitu ondoren behale mazake hartu bertson, da sekadorekin sekadu eta toalekin garbitu indizko bintzat. Bueno, Unai, hor duzu Aitor Anaia. Hemen elmugara eskartin dator. Eskartin dator, elmugara. 26 gora doakio kronoa. Beraz, ez da honen inguruan izango Fernando Eskartin. Eskartin ez du asko ikusi, aurrean ibili da. Aurrean ibili da, ostean, baina, bueno. Ez du asko ikusi. 5 asten, bigarren urtea du. Biaskazko igotzaileak. Txirindulari zaildua da, gogorra eta, bueno, espalduna demen gehiagia zaldu. Izango ditu horrek proba bat baino gehiago horre buruan segurezko azaltzeko hendikan. 26 minutu eta 32 segundu. Zer diozu nahi? Aitorri buru zer? Zer itxura hartzen diozu? Bueno, hemen telebizioen ikusten ez da gauza asko hartzen ez, baina bueno... Antzen mami dozuzuk, seguru nahoni. Bueno, momentuan gauza bat hona ikusti dut jarrita dijoala eta jarrita dijoanian horre esan nahi du hendikan geixo emateko badakala eta, bueno, egun hauetan ondo ikusit eta, bueno, haber goraino tope emateguan da geho lasaik etxi. Stefano Barceli. Ez da demora txarra. Stefano Barceli. Hogeita mabost. Eta gure referentzia puntuan David Etxebarria 3. tokian da. Baiarri aurrena 10 segundura Boger, 14 segundura David Etxebarria. Inigo estaran lankidak ez dakit, beste referentziari bat duen, 13 kilometro horretan. Bien bitartean Aitor Rosa dugu hemen. Eta laster izango duguen mugan Gonzalo Baiarri. Erne Jaun Andreok. Honek jokatuko zuen, bai jaitxieran topera. 24 minutu eta 10 segundu une honetan Baiarrirentzat. Hor dator Gonzalo Baiarri. Honek eman behar du ustekabekoa Unai. Bueno, ustekabekoa egun hauetan ikusi da. Bai semana katalanan ikusi ginen da bai gaur oso fuerte dagoela eta bueno, gaurko kontrabaja indartzu dagoen da, ez? Eta bueno, ikustea Baiarrik itzuli hau oso fuerte amaitu dela. Baiarrik, David Etxebarria, 14 segundura dauka. Denbora igonen egin behar du. Eta posible garaipena bai, lortuko du. Gonzalo Baiarri azken metroetan, Bogerren denbora hobetzea dugu. Eta 25-etik ia jaisten duen, bai. 25-etik. Handi uste bera bakarrik jatuko duela. Jaitxiren bakarra momentuz, 24-57 Valentziako txirrendulari gazte honentzat. Gonzalo Baiarrirentzat. Aitor eman daik favoritua eta guan ja ez dura jetxiko demora hori? Hombre, baita Davideke. Ekusitea zelan pasatu dan Baiarri goitik, Aitorrek ni uste dut, izen mozuan denpora berdinean Aitor eta Baiarri honi uste dut Aitorrek garaipena lortuko zuela gaur kontrologean, baina anai esaten duen bezala, arrezgatu ez duela, merezi du arrezgatu, ekuinaren diferentziaz da piskat konserbatzie ona dela, diferentzia urran hon bazan sekepen nagusian, orduan arrezgatuko zuen jaitxiran, eta ni uste dut Aitorre jaitxira honetan ondo bajatzeko mundu, azkar bajatzeko mundu duela. Hor duzu, tunelean hartutako referentzien zerrenda, Baiarri aurrena 10 Boger, 3. David Etxebarria, 4. Noe, 5. Ers eta 6. Vinokurov. Elmugan, Valentziarrak du denborarik onena, 16 segundura Boger, 17 Mercado. Hau izango da, beso gozuko, Fermin, bai harritzekoa, Bai harritzekoa. Harrigarria, bai. Bueno, harritu, bai, hasieran esan bugun, Baiarri kontrola jaraziko zula, harritzekoa zan, bai, ikusi dugu, bai, gaur gozian, ikusi dugu oso fuerte horra aurrean, eta beren trajektoria laburra da eta harritzekoa da, bai. Hemen inork ez da ipatu Baiarriren izenik, Arratsaldeko saiorako. Goizien kontu zeukun bidala, nik ez du pentsatzen garaipena lortuko zenik, baina horra aurrean ibiltzeko, bai.
Eta ona da hola talde txiki batean egotea, txilindore bateko horreko pro batean buruan egotea, nik uste oso komeni dela. Sailkapen nagusiko aurreneko biak, Aitor Rosa, Maillot horia jantzita, David ja lastera David Etxebarria. jaitsira azteko kontuen dago. urduritasun handiarekin bizi ibili alda, egun hauetan Aitor, Unai? Bueno, ez hainbeste. Lider jarri izan etapa irabazi zuen eunian, pixka bai arratzaldean iluntzien da telefonazo asko ikizitun da. Eta goizian beti ni izaten naiz aurrenak esnatzen naizena, ni behai despertario jatzeat. Baina hurrengo unian beha izan zen negei abixo ziana. Baina, ja gaur goizian berri zen izan así que ja lasai zegoen. Zu irabazten ohituta zaude? Aholkure batzuk. Ez asko, Ez? Etorkizuneko turra irabazi zenuen, aholpetako klasiko irabazi zenuen? Bueno, bi bakarri dira, hainbeste urtean. Itzuli handi bat irabazi zenuen? Bai, baina nik uste Euskal Herriko itzulia... Eta Mailotarekin joatea zerten badakizu? Bai, baina Euskal Herriko itzulia beste gauza bat etxian, da nik uste hau dela gure etxian pasaudan gauza iron baina. Bueno, azkenengo raia pasatzen hori izango du. Honezkero bai, gizona? Dena Unai osatzen, eta hemendik aurrera Unai eta Aitor izango dira biak pare-parean. Ez, bueno, ya sigue esaten Unai Aitorren anexia, así que igual diotan etxien geratzea eta hori da importantiena. David Etxebarria azkarate geisten. Goizean etapa irabazita, arratsaldean disputatzeko asmorik ez zuela esan du, baina disputatzen ari da. Horren lekuko azkarateko tunelean jarri duen denbora. Aitor Rosa hortxe da, azkarate gaineko tunelean. Baiarrik 14 minutu eta 17 segundutan geratu du krono hor. 10 segundura Boger, David Etxebarria 3. 14. Eta Aitor Rosak hor 8. denborarik onena egin du. 27 segundura pasada. Beraz, pasadira denak, erreferentzia puntu horretatik, Baiarrik denetan denborarik onena. David ikusteako bajatzen ari dela azkar, Bai, nik uste Baiarreri batematik irabazi erbaio David dela. Bai. Hone badakiu dano nola bajatzeoan, da honeko lurrea o irabazi bizeteko bat ingo. Bera, esan duztu nahi arrezgatzea, baina ikusteako fuerte bajatzen ari dela, Bizi arriskoan David Etxebarria. Garbi dago jendean animoekin eta bea guztien moralaz beteta eta orduan garbi dago horreko igoera ino ondoren, eta beak erreferentzia hori badoka, eta badaki demora hori mejoratzen baldin badu, gaurko etapa gabiz irabaztea beha izan ditu. Ino estaran, zer referentzia dugu hor, 12. kilometroan? Bueno, hemen 23 minututik bi txirrindulari besterik ez dira jetxi, 22 44 hildu Gonzalo Baiarrik eta 10 segundu kendu dizkio Michael Bogirri. 3. denbora Andrea Noerena da eta bien bitartean hemen David Etxebarriaren zai gaude. Laster izango da David Etxebarria, bien bitartean mugan Samuel Sánchez, 26 minutu eta 11 segundutan geratu du Sánchezek. Beraz, behin-behineko sailkapenean ikustezagun Sánchez 12. tokian geratuko da. Eta behin-behineko sailkapen nagusian 8. tokian. Badator Fermin, 13. kilometrora David Etxebarria. Galdera, Davidek irabazten baldin badu irabazi aldu behin olakoa ez, etapa ateroko. Pero momentu bat, David Etxebarria uste dut pasa dela Inigoren aldamenetik, aurrera Inigo. Baiarrik 4 segundu kendu dizkio 13. kilometroan, beraz 4 segundoko tartea dago Baiarriren alde une honetan. Beraz, David 4 segundura, 13. kilometroan, 10 segundura Boger, helmugara Mario Aers dator. Denbora hona ari da egiten Aers ere. Hori diferentzia bakarri badan uste dut Davidek jatxiera horretan kenduko zala hori diferentzia. Bai, nire marinokin nago, David ezotuta nola bajatzean, niretzat... Eta guandik jetxea asko gatzen dugu. Irabazteko gutxe beste eskubira beste erradura bat eta ja behien dago. Ez handia egin behar du, Goizeko eta arratsaldeko sektoreak irabazten baditu, handia egin behar du David Etxebarriak. Bi urgune itxia. Hau da, eta gero besteak erraza dira.
azkenengo helmugara sartzen dena. Ezkerra. Ez, beste horre da. 23-50 Daviden denbora une honetan. Denborarik onena helmugan 24-57. Hor duzu kronometroa. David Etxebarria goizeko irabazi ondoren, arratsaldekoa ere irabazteko aukera izan dezake. Hemen dator David, 300 metro. Hortxe dauka etapa garaipena. Esan bezala ikaragarri izango litzateke, arratsaldeko ere Davidek irabaztea. 24-40. 17 segundu eratzen zaizkio azken metro hauek egiteko. Eskura dauka, bigarren sektore honetan garaipena. David Etxebarriak, goizeko irabazi du, 6 segundu, bai! 24-54, David Etxebarriarentzat da denborarik onena. Goizean irabazi egin du, goizean esan digu arratsaldekoa disputatzeko asmorik ez zuela arriskatu nahi, hurrengo helburua Lies Bastogne Lies klasikoa zuela, baina ziri ederra sartu digu nahi. Bueno, nik uste etxien... Zuri ez? Ez, porque etxian egon da, jakin da behorre nola bajatzeuan, bagadi ezaututa, eta nik uste holako aukera bat izin daikela laga, ez? Hombre, garantzia referentziak, ez da, goiko mailako referentziak, han txarrago jungo esan segurazki zuen nahiko arrezgatzea, baina ikusite referentzia gona zirela, hor segurazki atzetik Julian junda berekin eta esango zan erabazteko mailan zaudela eta arrizgatu du eta ikusitugu jaitxieran ondo bajatzen duela eta arrizgatzen bajatu dela, azkar bajatu duela. 3 segundutan hobetu du Gonzalo Baiarrirena. Pelizzotti, Bingen Fernandez eta Aitor Rosa falta dira, baina aurreko referentzia kontutan izan da, ez dirudi inork hobe dezakeenik Etxebarriak helmugan jarri duen kronoa. Marka egin behar du gaur Davidek. Irabazi ezin da ibili da denboratan urte... Leheno galdera intzu Fermin, behin ez irabazi duen profesional mailan erlojun kontrako proba bat. Laster erantzungo dizut, bero? Ordena gailu hori atera. Behin bigarren nintzu mentza, Laureta Meretzizan Euskal Bizikletan bigarren nintzuan. Bai, Euskal Bizikleta irabazi zuenean, etzuen irabazi erlojuanen kontrakoa. Da jauzi zalago, uste? Ez dut, uste, Abranek irabazi zuen, eta bea bigarren uste izan zala. Ba ez pasango nuke. Uste irabazi intzuela gainera, ez? Erlojuanen kontrakoa? Pintxasu oso zerrik nintzuela uste, Ez da, oso zerre abelizan bat, oso zerre... Nik uste irabazi intzuela, Ja, begira ditzagun. Ez, irabazi zuen, 2000-garren... 89an betu. 89an, hori da, 2000-garren urtean etapa bat irabazi zuen, baina 89an ez zuen irabazi, ez? Irabazi zuen Euskal Bizikletako sailkapen nagusia, baina ez zuen kronoa irabazi. Ekusteak hau bizkat, hori dala... Zuritzen ez ikuste oso... Bilurrekin hartu duela kurua. Bai, ez da aurreko honetan bezala nik uste buruan, ez du ala demora honengo kontralogian, porque haida mailota ibitzen bakarrik eta nik uste hori xin, erdola. Bai, pizka bilurrekin bajatzen ari da. Bai, asko... Ez du mailota zikindu nahi gaur errepidean erorita, Ez, egun hauetan ez du asko ibili eta gaur garbi eman nahiko. Franco Pelizzotti. Atzoko irabaz dator helmugara. David Etxebarriaren gandik aparte geratuko da. Eta hurrengoa Bingen Fernandez izango dugu. Nik ez dakit, inoiz Euskal Herriko itzulian azken urteotan ez behintzat. Bi sektoreak inoiz txerrindulari berak irabazi ditu? Gogona, duze Marino? Bez, hori... Ikusit jazelandan karrera oso gatsa da, normalean goizeko etapa ez da izen gogorra,
normalean Kelik uste baietz, Kelly. Uste baietz. Lasartean ametu zanien uste beak ez goizean, eta bai arrasaten baita. Behitu ordena gailuan, Fermin. Ez, Kellyren garaipenak baduzkagu Peru, Zugadina garaipen ditu. Kelly Euskal Herriko itzulian, 11. Baina, bada, gore eusko biziketa ibarresa, bazana hori berdina da, Fermin. Hori No esan. ezango berdina ba, ez zen beste probe egita. Bueno, Txabin, zuzkazu Euskal Herriko itzulian, 11 garaipen eta Kelly ere 11. Eta Kelly Fermin. 2 urtetan, Fermin, 3 etapa irabazi zituen. Fermin. Inigo estaran gana joaz, ia Inigo, zer referentzia duzu hor? Bueno, oraintxe dator Aitor Osa, Bingenek minutu eta 56 segundo galdu ditu Baiarrirekiko hemen, eta Aitor Osaren denbora 23 minutu eta 26 segundo. 22:44 egin ditu Baiarrik, beraz, minututik gora galdezake, baina ez du arriskoan izango jakina Euskal Herriko itzulia. Minutu eta 2 segundu. Ez, aurreneko postu hori ez dio inorkenduko Aitor Rosari. Eske gauzak pentsatze ginen, bueno, horri biliga azkenengo amosto genean bajada huin da pentsatzen dana hemen erabakiko esala eta, bueno, azte azkenian erabaki xamartutela ginen da, bueno, aldearra, arrisko biharrek ez daka. Baina hemen gora eta bere ibilitzen etenean, eguna ez zaitzen burutik pasare ingo, Maillot horiarekin ibili zitekenik Aitor, ez? Ez, Maillot horixe ez, baina gu bakendukan esperantza horra hurrian nengo zala. 2000 urtean zazpigarren amaitu zuen, da, bueno, 6. ez? bueno, bai, ez dakit horri inguruan. Baina aurten Paris Nizan, bueno, 15 gerautzen, baina abanikoan egun baten gerauzalako. Nik uste bestela bosten barruan itezualaan. Eta arrazke oso fuerte bilen entrenatzen, dago bagendukan esperantza ez irabazteko alperri da hori izatea, porque hemen dagoen nivelakin, ba ez ginen olakoik espero, baina horra hurrian nengo zala, bentsa pentsatze ginen. Bingen entzat azken metroak, ez da denbora ona Bingenena. Bingen egunak pasala, behera joan da. Eta Bingenen atzetik, Aitor Rosa dator. Bingen entzat, 27 minutu eta 3 segunduko denbora, eta Aitor besterik ez da falta, helmuga marra gurutzatzeko eta Euskal Herriko itzulia bukatzeko. Pixka batean ahaztuko ez dituen egunak ari da bizitzen Itziarko txirrindularia. Azken metroak jendearen txalo artean ondo mereztako txaloak ari da jasotzen Aitor Rosa. 42. ekitaldiko gizonik indartsuena. Hor da helmugan Aitor Rosa. Momentuz etapan aurreneko 10etan sartzeko aukera du. Hori da gutxienekoa. Sailkapen nagusian bera baita lehena. Azken metroak Osarentzat. Etapan, ikustezagon, 10. 25-49. Euskal Herriko itzulia jaun Andreok, Itziarkoak irabazi du Aitor Rosak eta etapa bai goizean, ala arratsaldean David Etxebarriak. Euskal txirrindularitzaren festa, Elgoibarren. Orduz Aitor Rosa, seguruenik bere bizitzako egunik zoriontsuena du gaur Aitor Rosak. Laster izango ditugu Osaren hitzak, bi bitartean. Beste bat ere eman behar dizkiogu zorionak. Bi aldiz eman beharko dizkiogu gainera zorionak, David, zorionak. Eskerrik asko. Goizean eta arratsaldean. Bueno, goizekue normal izan da, normalena horrien egotia eta arratsaldien normala ez da, lehenengo garipena da kontralogian eta oso posik ez da. Urte eta piko pasa duzu, irabazi ezin da, eta egun batean bi. Bai, 8 urte daramate profesionaletan eta urte guztietan irabazi zer ez da. Aurten aurrien egon naz, garaipena lortzen saiatzen, baina azkenien gaur etorri diez bi eta posik. Aizu, eta ziri ederra sartu diguzu deno, ja? Goizean etzen nola disputatu behar esan eta gero adarra gauzi beharrean azkaraten behera. Bai, baina bizikletan jaitsi baino, monta baino harinau beti prudentago zauz eta horregatik, baina gero berotzen za eta azkenien topera joeten za eta ni beranka topera joenaz. Arriez gauen jot eta azkenien ez naz jauzi eta hori ja importante da, ez da. David, aurreneko egunetan triste xamarri bili ondoren, zenek esan behartzizun, bi etapa irabazita bukatu behartzen nuela, 2. tokian.
Bai, pena bat izan zen eskapada har, ez da. Baina normala zen ze, eurixe egon zen, atxetik inobez tiraka ez gure, eta normala, ez da, eta azkenien gaur garaipen bietorri diez, eta bigarrena. Hemen elkarri entzunezin da gabiltza, orain helikopteroak lur hartzen ari baitira, Mintxetako futbol zelaian. Hor duzu egin bitartean irudietan David Etxebarria. Gaurko protagonista nagusienetako bat. Bera eta Aitor Rosa dira hemen gaur protagonista. Euskal txirrindularitza da protagonista Elgoibarren. Aspaldiko urteetan gertatu ez dena gertatu da gaur. Goizean eta arratsaldean irabazle bera. Goizean eta arratsaldean onena David Etxebarria izan da eta itzulia Aitor Rosarentzat. Bueno, David, burua orain beste erabatera geratuko da, ez? Garaipenak lortuta, bigarren postua sailkapen nagusian, orain datoz zure gogoko klasikoak, fletx balon, lies baston, lies, alde derrean joan behar duzu. Bai, sobre todo lies baston, lies, eta fletxa ja lasai hartu bihot, pasan duten ber lasai hartu naben, gero azkeneko kilometroen bat opera joan nintzen, baina, fletxa holan hartu bidaz, gero injarreak gorde bidiez, lija oso gorra da, eta hirugarrenien etortzen bada, eta, behintzat saiatuko ganaz. Euskal Herriko itzulirak beldur pixka batekin etorri zinen, ez zen zeure burua behar bezain ondo sentitzen, baina egunak pasalak gora egin duzu, ez? Bai, sobre todo Katalunian goranka ez nuen oso ondo joeten ez da, eta hemen behintzat egunero berantzkoen naz, eta azkeneko egunien oso gogor ez da, eta oso posik. Ezo, aspaldian zu ere horrelako giroarekin ibili gabe izango zinen, ez? Hainbeste egun jarraian euripean. Niten jot ja zazpigarren Euskadiko itzulia eta hau lehengo da olako denporaz eta pasan urtien be karrera guztizetan olako denporaz segiduen, eurixe, segiduen hotza eta ez da egon eta holan amaitu dugu oso gutxi eta gogorra, ez da oso gogorra izen da itzulia. Bueno, David, bigarren amaitu duzu, Aitor Rosak irabazi du Euskal Herriko itzulia, ze iruditu zaizu Itziargoaren lana? Garaipen oso ona, bera gaur goizen oso ondo ibili da, oso gogor eta mereziteko garaipena, ez da, bera hemen gu da, eta zorionak eman behar dugu danak, ez da. Laster izango dugu, Aitor Rosa hemen. Hor duzue, bien bitartean, David Etxebarria. Goizean esprinan talde txiki baten burua nagusitu da, arratsaldean bera izan da honena erlojuaren kontra, eta sailkapen nagusian bigarren tokian amaitu du. Etapa sailkapenean, David Etxebarria, Gonzalo Baiarri izan da bigarren, David, ustekabea? Ez. Katalunian oso ondo ibili izan eta gaur be oso ondo ibili dago izan eta buelta guzti izan nire dut etapa eta itxuli oso nahin jau eta zorientzoko modueko ez da. Hirugarren Boger, laugarren Merkado, bosgarren Noe. Hor dituzue gainerako postuak ere. Aitor Rosa, amargarren tokian, 55 segundura. Beno, David, podium aldera abiatzeko moduan zara? Bai, Aitor Rosari itxarako beharko dugu, ez da. Hor txari da aldatzen Aitor Rosa. Laster izango dugu gurekin. Euskaltel Euskadik denboraldiko laugarren garaipena. Igor Floresek estrenatu zen denboraldia Mallorcan, Alberto Martínezek lortu zen bigarrena nazioarteko kriteriumean eta David Etxebarriak eman dizkio taldeari bi garaipen jarraian. Bai, guretzat importante da garaipen honek, ez da lelekotaz garaipen bat lortu genuen Igorrekin eta gero horregon beti saiatzen, gero Albertona guretzat lasaitasun asko izan zen guretzat eta ona etorri eta garaipen bi nahiko ondo. Galderatxo bat, aldegin aurretik, Peru. Errojoaren kontra hau alduzu lehen garaipena, Euskal Bizikleta irabazi zenuena, netzunen irabazi. Esan du leheno ez, hau lehenengoa dela esan du leheno. Bai. Euskal Bizikletan egin aben hirugarren bitan hirutan. Gure datuetan, etzen ageri. Baina berak konfirmatu digu, hau izan dela Errojoaren kontra lortu duen lehen garaipena. David Etxebarria, zorioneko protagonista, bestelakoak ere asko bizi izan ditu, urtea eta piko pasa du, garaipen lortu ezin da, Benidorren irabazitako etapa izango zen azkena, ez? Bai, hori da, bai. Valentziako bueltan. Bai. Zenba postu geroztik. Asko. Kosta egiten da irabaztea.
Bat irabaziateko dela uste dut hau, David? Hori da. Profesionaletan danak ibiltzen dioso asko eta beti horra horrien egotie ja importantea da, ezta. Eta bueno, horra horrien basauz azkenien etortzen da garipenak. David Etxebarria, eskarik asko, Aitor Rosari egingo diogu tokia hemen, gure set honetan, 42. ekitaldia irabazi duen Gipuzkoarra hemen da. Elkarri bostekoa luzatu diote, sailkapen nagusiko bi aurrenekoak, David Etxebarria eta Aitor Rosa. Aitor, zorionak. Kaskoak eta mikrofonoa hartu itzazu. Beno, gozatzen hasi beharko dugu, ez? Basan, ordua. Barre, zi? Luze joan aldala. Hainbeste sufritu eta gehiago, basan ordua, gozatzeko ere. Sufritu gehiago, sufritu dute beste batzuk? Guken daiko sufritu dugu, inditxune gualdesekin da bastante gorra intzako. Zenek esan behartzikun, gaur, gara honetan Elgoi Barren Aitor Rosarekin irabaze bezala, kontukuntari arituko ginenik, Aitor. Hau zeuk ere zeure ametxik ederrenetan etzenen bizi izango, ez? Nik egixe zetien nahi baldi mezu, esperantza banazka nik ondo ibiltzeko. Bestela amai esan bestik ez to zema huelte indituten hemen azkaratean gora eta bera izatezian pixkat obsesionauta zaure eta geho gauzak ez dizu ondo ertengo, hartu izu tranquilo ezatezian da. Bueno, azkenien mintzat horrela enuen uste ertengo zuenik, baina ondo ibiltzeko goguakin egon da pentsatzen ondo neola eta azkenien ondo erten da. Eta zure ezin egona, aurreneko egunean bertan erakutsi zen egun, bezin gora. Bai, ez horiok esantzia ez moitzeko, baina pixkat konfiantza hartzeko ere ondo etortzea eta hanja unei esan nion ez tekit urrungu abitezo junitzen izan nion urrungu eta ez tekit zein goeten, baina gaur bezala sentitzen manaiz gerra pixkat igual emango dugu. Bigarren garaipena, lortu zenen Altsasun, sailkapen nagusikoa 3. Lehen Unairen anaia zinen, berak esan digu Unaik, orain, bera dela Aitorren anaia. Hori guan aixagea bakizu nola izatea. Bai, baina badakizu Unaik garaipen politak zituela eta beti nolabait harren itzalean ibili zarela geroztik. Unaik debutatu zuen ez geroztik, baina orain gauzak pare modutxoan geratu dira, ez? Bai, gaurko honekin pausu ondixe emandat. Hemen aldameneko honek ondo zeitu ninen euskadin da, baina hor gaztau ez nituna, baina hor gaztau ez nituna, baina pixkanaka kostau za, baina lehen urteko buelta Espainiatik handa ona eta pausu desentiek eman ditut. Goizeko etapan ikusi zaitugu Bogerren aldamenean jarrita. Zer erakutsitzen nahi zenion? Ondo zijoazela zu? Ondo zindoa zela? Bai, bestela atzetik honezko igual pentsatzeu balarri zigoazela eta orduan gerra geixo emateizu eta aldamene jartzen beti bakizu errespetu geixio sartzi jozu eta nik hori nahi nuan ikia. Momentu txarrik ez duzu pasa goizean? Momentu txarra dano pasa ditu, 5 laun aurrian geratzeko eta hor momentu txarra pasa biharra do, baina ez horrela... Esan dizut esate baterako bingenek oso gaizki pasadu, bai atzo, bai gaur, zuk horrelako patxalaldirik ez duzu izan, ez? Ez izan, oso berotu da junez, bai endoixen gora eta bai azurkin gora, baina ez horrela atzea geratzeko eta ez. Eta arratsaldean lasai hartu duzu, batez ere jetxiera. Bai, gora merrimoa eta hartuet eta eusu biok esatezian horrela martxa horrekin, ritmo horrekin ondoni joala eta geho esan dit berat tranquil juteko, ez dela buelta dana pikuta joan lehikiela eta tranquil hartuet eta konsegitu dugu buelta bira bastia. Bueno, Aitor, garaipen hau nik badakit zuretzat ikaragarria dela, baina taldearen ere bai, zezuk taldeari erakutsi nahi zenion zerbait aurreko urteetan eta batzuetan nik badakit asarre samarri bilitzinela, arrazoiarekin behar bada, hau irabazita zerbait erakutsi duzu taldeari, ez? Egiz ezatien ebaldi maizu, nik lehen urtean azerre ibili ginela eta hori ez du bukatzeik. Nik hor turroko asuntu eta ez nintzen guztua gerau, baina bueno, geho bueltan demostra honuan ondo ibili nintzala eta korredore polioa naizela, baina horrela eusu dio beharek etzuen espero, horrela buelta bat irabazti nerekin etzuen espero.
konfiantza beti eukidu nerekin, baina ez hola irabazteko eta ez hor aurrien ibiltzeko bai, baina irabazteko hainbeste ez, eta mendik aurre espero, ja konfiantza gehiago eukitzea. Eraz bestera batera korritzeko modua edo aukera izango duzula iruditzen zaizu hemendik aurrera. Bai, horrekin ez da esan, niko baina arte ez deteni euki oportunidad, hori gezurrezatia da. Oportunidad nik euki ditu, bakarrik, oain bezalako momentu ikan ez dut euki. Oain dela 2 urte Maraixen boko zanean bosgarra ino generalian da horre euki nuen nire oportunidadia. Baina oain bezala gauzak etzien erten da bosgarren ino aurren egin salto desentia do eta ordu alde pixka do. Bueno, aurten ere zaude, turrerako taldean, bueltarako taldean zaude. Urrengo helburua zein duzu, orain itzulia bukatuta, non ikusiko zaitugu? Oain urrengo hastian ja Aragoira jongo geha eta aberran zeite duen, astezkenien hasiko eta aber zeite duen. Indarrean segitzeko moduan ikusten duzu zeure burua edo pixka bat jeitsi ingo zarela iruditzen zaizu? Jetxi, hemendik egin behar dugu. Jetxi ez algeain askar jetxiko, ez dela ez da sintoma erra. Ez da erreza izaten, mailari eustea? Ez baina jo, oandi jasteko ez dut uste. Ez dakit, ze asmo izango duzu, zu jaingo duzu zeure berri zuk baino hobeto ez dakit inork. Ez dut, espero oandi jastik, nik Euskal Herriko itzulit aurrean nahi nuen ja ibiltzen hastia, eta nik uste baina pixka lentxio nator ondo, baina hortikan burungo hastien ja jastia, ez gaixotasunik eta ez baldima, ez dut espero. Marino, Peru, zerbait gaitu nahi aldiozue, etorri? Ez uste dana esan duela eta merezeteko garaipena lortu duela. Ez dakit zer esan gehiago, baina nik uste dut oain forma hartu du, konfiantza hartu du eta zer egiten duen oin datorren karreretan, baina Aragoi korretzen modu, Aragoi uste dela ointoin bezala egokia berentzako, da zer egiten duenan. Bat etapa bat behintzat gutxienezko isi amaitza eta... Bi. Bueno, bi amaitzen maia, hobe ondi, baina... Zerler eta Molina uste dela. Bueno, ez tia gaizki etorri horrek ez du ikusiko dugu aberrindarrez da nola gaure, baina ez da gaizki etorriko ez. Nire aldetik eskerrek eman, gogorazetik alkarreki basetzen urte dien, eta animatu baita ere, arratxo honetan segitzeko, bestela jendeak esango du, hemen irabazidik ondo izautzetik errepideak eta giro txarragatik. Orduan, Aragoien nik uste baita ere, itzuri politizan leikela, bi bukaera horiek goian dago, eta ez aztu, arratxo honak egin behar dela aldan gehiena mantentu. Zuk esan ezun bezala, ratxa hona aprobetxen behar da, txarra nahiko izatea, urtia luzia gutea eta txarra gaixo izatea hona baino, eta orduan ratxa hon hori aprobetxeu eta aber zeite duen. Aitor, zu ez zaude irabazten hori juta, eta seguru nago, garaipen honek izango dela eskaintzaren bat. Oain dela urte bete pasatxo aileite hiltzitzakon, arek kriston afizio bazakan bizikleta mundurako, esatezian ikustien egin nula turrian, hori ez zin izan zuen ikusi, baina, hau buelta behari eskinen nahi dut, eta geho gura zuai eta unaiei, eta neski ere horiek egon dien momentu txarretan, da hori edan nahi eskaintzia pentsatu ez. Unai Osak ere, alaxe eskaini zion, Aitonari iaz giroan egindako 3. postua, eta Aitor Osak ere Euskal Herriko itzulia beraz. Hor bidali du gora, Aitor, gozatu hemendik aurrera, eta zoriorik beroenak. Eskerrik asko. Aitor Osa Euskal Herriko itzuliaren irabazlea, gora itzagun sailkapenak. David Etxebarek irabazi du arratsaldeko saioa, Gonzalo Baiarri izan da bigarren, iruditan duzuen. Aitor Osa 10. tokian izan dugu etapan.